Goizalde Landabasok Krakobia, bere lehen eleberria aurkeztu du gaur Donostian. Idazleak gaixotasun baten kronika ondu du, eta horretarako protagonista bizitzaren atakan jarri du, eta arma gisa ironia eta umorea eman dizkio. Hau izan duela 10 urte, nik izan nuen osasun arazo bat, eta oso bizipen gogorra eta latza izan zen, baina aldi berean izan zituen bere momentu surrealistak eta umoretsuak. Eta momentu batean erabaki nuen zerbait egin behar nuela horrekin, baina liserik eta mantxokoa naiz, eta behar izan ditut urte batzuk hori dena pixkat ardazteko eta artxibatzeko eta kokatzeko, ez? Orduan asmatu dut personaje bat, ni ez naizen personaje bat beste uniberso paralelo batean, emakume bat da, nire adina dauka, nire izena bizenak ditu, nire bizipenak ditu, baina baita ere baditu beste bizipen batzuk, hartu ditu eta hartuko ditu nire erabakiak, baina baita ere beste batek hartuko lituzkeen erabakiak, hori egiten du berak. Orduan, hasieran ipuinak izan behar ziren, baina, egia esan lanaren estruktura eta arkitektura hartu eta hasi aurretik ez nekien zer izango zen. Hasieran egia da, pentsatu nuela ipuinak izango zirela. Baina gero konturatu nintzen ari bat zutela eta aria potoloagoa izan zitekeela lotu ezkero. Eta orduan, bihurtu egin da eleberri batean. Eleberri zirkularra da, hasiera eta amaiera duena, eta gainera amaiera izan daiteke hasiera, eta momentu batean tentatuta egon nintzen amaiera hasierara pasatzeko eta hasiera amaierara, segia da era bietara irakur litekeela. Eta denbora bi ditu, batetik dago hasiera eta amaiera modu kronologikoan estrukturatuta daudenak, eta bestetik dago gorputza, beste denbora lasaiago bat duena, ospital batean zaudenean denbora ez da existitzen. Eta ez existentzia horretan kokatuta dago gorputzaren denbora. Eta egunak eta gauak badaude, baina ordurik ez da existitzen, ze ez dauka denboraren kontzientzia galdu du personaje honek. Orduan, agian berezitasunik handiena da umore beltza dagoela, ironia asko dago eta umore asko dago eta txiste asko daude. Noski ospital batean, olako kokagune batean ezin da izan bestela. Eta hasierako kronologia, hasierako liburua hasten duzunean egia da apur bat nahasgarria dela eta ezin ona sortzen duela, baina hori zen asmoa, izan ere personajea leku horretara sartzen danean hori da sentitzen duena, eta hori da isladatu nahi nuena, eta hori da irakurlearekin konpartitu nahi nuena, ez? Ezin egon hori sentitzen dena. Hala ere, norbaitek pistaren bat nahi baldin badu jakiteko ze gertatzen den, eta non dagoen kokatuta, kontrazalean kontatu dugu ze gertatzen den eta non dagoen kokatuta. Kapituloka estrukturatuta dago, kapitulo hauen titulua da berak dituen bizipenekin lotuta dagoen gauza bat, eta Krakobia izenak ere badu zer esana, eta gainera Krakobia olako liburuak daukan azala eta maketazio zoragarri honek ezin hobeto islatzen du ze gertatzen da hemen, ez? Hau da, kra baten kronika. Eta kra bat edo kra egiten duzunean, lekurik bajuenera jausten zara, eta hor aukera biduzu etzi edo atera. Eta personaje honek erabakitzen du atera behar dela. Eta horregatik da kra baten kronika eta kra horretatik ateratzeko abentura bat.